Eguerdion eta mila esker danoi gaur hona etortzeagatik. Dakizuen bezala hemen bildu gara Eusko Gudarosteko liburua aurkezteko eta bide batez Kandido Saseta komandanteari omenaldia egiteko. Duela urtebete bezalaxe gaude hemen, izan ere duela urtebete bete ziren 30 urte hemen sortu zela 30 urte ez, 80 urte hemen sortu zela Eusko Gudarostea, 1936ko abuztuan sortu zen, eta Kandido Saseta komandantearen agindupean 1279 gizon aritu ziren altxamendu faxistaren aurkako erresistentzia gisa. Espainiako tropen aurrean armak hartu zituzten eta Gipuzkoako hainbat lekutan tropa frankistak garaitu zituzten. Irailaren 20an gelditu zituzten frankistek Eusko Gudarosteko kideak intxortan, eta garai hartan ez zegoen euskal erakunderik eta ondoren urrian lehendakari kargua hartu zuen Jose Antonio Agirrek eta Eusko Jaurlaritza eratu zuten. Duela 81 urte izan zen hori, baina duela 80 urte 1937ko otsailean Kandido Saseta komandantea hil zuten Asturiasen. Hondarribiarra bera, Kandido Saseta, eta Eusko Gudarosteko Eusko Gudarosteko prestakuntza militarra zuen bakarrenetakoa zen, eta esaten da, historialariek esaten dute, bera izan zela Eusko Gudarosteko arima, eta berak irakatsi eta lagundu ziela gainontzeko guztiei Eusko Gudarostea osatzen eta borrokan. Gaur hemen bildu gara esan bezala Azpeitiko udalak eta Arantzadik egin dutelako Eusko Gudarostearen inguruko liburu bat, eta hau ez da beste urrats bat besterik ez da, Azpeitiko udala egiten ari memoriaren inguruan egiten ari den lanaren beste urrats bat. Izan ere Azpeitiko udalaren helburua da memoriaren argazki oso bat edo errelato oso bat marraztea, historia plazara ateratzeko, alde batekoei, zeinbestekoei ahotsa ematea eta denbora tarte batzuek eta besteak guztiak kontuan hartzea. Kontakizun integral bat egitea da asmoa, eta horren erakusle da orain arte egin diren lan guztiak. 1936 eta 1945 matxinada eta errepresio frankista pairatu zuten herritarren inguruko liburu bat kaleratu zuten Azpeitiko udalak eta Arantzadik. Azpeitiko kartzelan hildako preso errepublikarrei ere omenaldia egin zieten. 1960 eta 2014 artean eginiko giza eskubideen urraketaren inguruko lan bat ere kaleratu zuen udalak Arantzadirekin, eta gaur aurkeztuko dugun liburua dugu hurrengoa Eusko Gudarostearen ingurukoa. Eta gehiago luzatu gabe, Arantxa Sasetari emango diogu hitza. Arantxa Saseta Kandido Sasetaren iloba da, eta gaur gure artean izateko sortea dugu. Orduan, txalo bat Arantxarentzat. Nuestro Saba Cándido siempre ha sido una referencia para toda la familia. Fue militar de profesión y tras el golpe de Estado desertó del ejército sublevado y se unió inmediatamente a las resistencias vascas. Con apenas 31 años dirigió las milicias del Eusko Gudarostea en Loyola y fue comandante del ejército vasco. Y estuvo presente en Guernica. Estuvo presente en Guernica en el nombramiento de José Antonio Agirre como lehendakari. Pocos meses después, el 23 de febrero de 1937, fallecería en el frente de Asturias. Su presencia se hacía más patente en todas nuestras reuniones familiares en las que estaba
Teresita Garmendia, que fue una joven ondarrabitarra con la que nunca pudo casarse, pero para nosotros siempre fue nuestra Iseba. Formaban una pareja feliz y tenían que haber tenido otra vida, crear una familia y envejecer juntos, pero eso no pudo ser. Posteriormente, durante más de 40 años, la dictadura franquista nos condenó al olvido y a un desprecio oficial. Europa ganó la guerra contra el fascismo, pero nuestro pueblo la perdió. No solo fue una desgracia para ellos, para los que lucharon contra los sublevados, sino que también lo fue para todas las generaciones siguientes. Nuestro Saba Cándido en vida y nosotros en nuestra familia siempre hemos tenido presente a los miles de jóvenes voluntarios vascos, chavales, que en su mayoría no habían salido de sus pueblos y que optaron por no quedarse expectantes en sus casas, empuñando armas en defensa de las libertades vascas y de la democracia. Desecharon la neutralidad cómoda y muchos no volvieron a sus casas. La mayoría sufrieron cárcel, campos de concentración, exilio y un desprecio oficial durante la mayor parte de sus vidas. Pero para nosotros, todas aquellas personas que formaron parte de la resistencia armada contra el golpe militar y la dictadura franquista no son un referente de dignidad y de respeto. Bueno, Arantxa, eskerrik asko zure hitzengatik eta gaur hona etortzeagatik, benetan asko eskertzen dizugu gurekin egon izana. Eta orain, Hondarribiko memoria berreskuratzen taldeko kideek hartuko dute hitza, Joserra Enparan du gurekin. Bueno, ez naiz oso oterre alako audientzian edo alako publikon artean hitz egiten, baina saiatuko naiz lasai egoten. Gutxienez. Hemen gaude Azpeitiko udala prestatu duen ekitaldi honetan. Eta mila esker Eneko, Esti eta baita ere Carlosi. Duele ja 20 urte, emaztea eta biok Asturiasa joatea hasi ginen. Concejo de la Reguera zera Arezez herrizka dagoen lekura informazio bila. Orduan, Arezez zertxobait ezaguna zen. Hain zuzen, Txaseta gudalburua han hil zutelako. Orduan, ez genuen ezagutzen berarekin batera, ia beste 81 gudari eta milizianoa bizitza han galdu zutela. Gaur iritsi gara segurazki gauden lekura, hainbat pertsona herri erakundean, elkartean eta beste erakundei esker. 1989 urtean, Hondarribiko bi elkarte, Olagarro eta Muara, liburuzka, pizka bat handiago tamainoz, baina liburuzka editatu zuten. Honen izenburua zera da, Eusko Gudarosteko lagun gudalburuari, bere oroimidez. Egina dago duela 20 urte. 20 urtetik ona pausoak eman dira. Ez dugu azten, adibidez, liburuzka aurkezperakoan Martin Ugalde nola animatu gintuen Kandido Sasetaren memoria, irudi eta baloreak berreskuratzeko, azalaratzeko eta Euskal Herriko historian zehar, edo Euskal Herriko historian behar den bezala kokatzeko Kandido Saseta. Liburuzka honetan, Kandido Sasetari buruz bere garaian idatzi ziren hainbat gauza tekstoak, garaikoak azaltzen ziren. Adibidez, aldizkari ezberdinetan horrelako gauzak zioten. Su vida valía por 100 pueblos, por 100 libertades. Ha muerto Saseta, un soldado nuestro, de todos los antifascistas que dentro o fuera de Euskadi vivimos y luchamos para exterminar al enemigo de la paz y de la libertad de los hombres y de los pueblos. Saseta ha ido tejiendo en el curso de unos meses, con todos los sacrificios, la historia más conmovedora de amor a Euskadi.
Pérdida grande para Euskadi y la causa antifascista. Jefes como Saseta se dan pocos, tan nobles, tan leales y tan valientes. Asturiasko lurrak txukatu dizu bere odol gorria, baino askatasunaren lorea Euskadin jaioko da. 1956 urtean, José Antonio Aguirre lehendakaria, Parisek burutu zen Kongreso Baskon, hau adierazten zuen ere. En su memoria, permitidme que diga que entre los militares que nos rodeaban, este era un hombre en el que yo tenía la máxima confianza por su lealtad, no solamente a lo que nosotros representábamos, sino a la tierra de sus padres. Este hombre, con su sacrificio, quiso prestar un servicio, y así fue grande. Yo no lo olvidaré jamás. No lo olvidaré jamás. Baino hil zen 1903 urtean José Antonio Aguirre lehendakaria, eta ahaztura gelditu zen. Ematen du, bera bakarrik, no lo olvidaré jamás. Baina, lehenagotik, 1957 urtean, Monzonte Lesforo gudari egina liburuan idazten zuen, olerki batean. Saseta da gudarien buru, txiki, bizkor, alai, argi, sutsu, apala da, beldur ez ezagun, kementxonak dira haren lagun. 1974 urtean, txikia abestian berriro Saseta aipatzen du. Eta denok segurazki abestu dugu behin baino gehiagotan abesti horren leloa. Arroadik kantauri itxasoa, taien betiko loa betiko kantazak. Geroari esaiok olatuetan herrizarrak ez direla itzaltzen. Nola batzutan ematen du, Sasetari buruz esandakoa direla maite zuten, asko maite zutenaren hitzak. Archivo General Militar del Ejército de Liberación Español badago horrelako informe sobre el capitán del Ejército Rojo, Cándido Saseta. Eta bera ere jakin gabe edo hauek ere aipatzen dute. Debe su prestigio a su carácter sencillo y trato de camaradería con todos. Era valiente, iba siempre pegado a la guerrilla y en los puestos de peligro, y quizás a este arrojo debió su muerte. Azkeniko 10 urtetan edo gauza asko egin dira, edo izan zen, Arantzadi beti eman bat zaio eskerrak gauza askorengatik eta baita ere parte hartzeagatik Cándido Sasetaren gorpuzkinak berreskuratzeagatik. Hau izan zen 2008 urtean. 2008 urtean gertatu zen gauza garrantzitsu bat, eta izan zen Gernikaren 70. Bonbaketaren urte mugan, orduan, egin genuen bai Sasetari eta bai beste 80 gudarei Arezezen eroria egin genuen omenaldi duina, inor egiten esena eta bar. Zoritxarrez, telebista publika ez zegoen eta ez zuten ezer grabatu. Egun berean, apirian 26an, arratsaldean, lurperatu genuen Cándido Saseta bere Hondarribian. Eta nun lurperatu genuen, beste pertsona bat ezaguna batzurentzat eta oso ez ezaguna leitaz beste batzurentzat. Lurperatu genuen zuzen Jose Bergamin idazlearen ondon. Eta orduan, etzaten du batez ere jakin dezazuen. Hondarribiko kanposantuan dago Jose Bergamin eta Cándido Saseta, elkarren ondo. Eta merezi du agian noizbait joatea.
behin Pascal, Kataluniako Generalitateko presidentea egon zen. Gero egin dira beste gauza batzu, jaten daiz bukatzen, adibidez, 2015ean orduko aldundia, nun zegoen Martin Maridano, Donostiko udala, Juan Carlos Izaguirre, argitaratu zuten liburu bat. Joan den urtean, hemengo udalak argitaratu zuen beste bat. Azpeitioko udala berriro zerbait egiten du, eta aurtengo otsailean, baitare oraingo aldundiko Markel Olano, Hondarribiko alkatea Txomin Zagarzazu, omenaldi bikaina antolatu zuten Hondarribian, eta baitare erakusketa eder bat. Eta berandu bada ere, zeren duela 20 urte, basarrik esan zuen hori ez. Gerora urteak igarako direnea, berarekin ibiltzeko zori esan genduan gudarioak lurrean gelditu diren ondorengoai, argi jadestuko diogu nor izan zen eta beste gogoak Euskaldunen artean, eta bere gogoak Euskaldunen artean beti bizirik irango du. Hau bezaten zuen duela 80 urte. Honek esan nahi du, gero eta harriago dagola, galdutako denbora, ez badira 80 urte, galdutako denbora berreskuratu beharra dagola. Eta Euskal Agintari eta erakunde ofizialak zorra historiko handia bat dute. Inolako konplejurik gabe, bai Kandido Saseta, bai Eusko Gudarostia, bai milaka gudari eta milizianoen bizipenak, beraien historiak eta helburuak ikasi eta irakatsi behar dira. Bai unibertsitatea, bai hezkuntza sistema. Euskal Herria, askatasuna, demokrazia, justizia soziala eta fasismoaren aurka borrokatu zutenak oroitzapena merezi dute. Beraien helburua eta baloreak unibertsaleak zirelako eta direlako. Eta herri normal bat garenean, bai Frantzian, Alemanian, Holandan, Italian, ikusi beharko dugu hainbat eta hainbat kale Sasetaren izenarekin, Gudarosteren izenarekin, Jose Antonio Agirren izenarekin, eta bar, eta bukatzen du zeragia, luzatu nahi pizkala. Barkata, bi esker. Eta orain, liburuaren idazlearen txanda da. Ja etxekotzat dugu Javi Buzez, baina ezagutzen ez duzun ontzat Aranzadiko ikerlaria da, eta historian eta geografian lizentziatua bera. Beraz, txalo bat. Eguerdi on guztioi. Lehenik eta behin Azpeitiko udalari eskerra eman nahi dizkiot, berriro ere bere oroimen historikoa berreskuratzeko Aranzaringan jarri duen konfiantzagatik. Bigarrenik, ikerketa hau posible egin duen Aranzadiko taldeari eskerra eman nahi dizkiot, batez ere Carlos Almorzari. Carlosek ikerketarako hainbat artxibotik ezinbestekoak izan diren 1000 dokumentu atera ditu, eta bere lana gabe liburu hau ezen posible izango. Hainbat lanetan bezala, komunikabideek pertsona bakar bat aipatzen dute egilea modun, baina lan honen atzean jende gehiago dago eta bere lana errekonozitu behar da. Gaur aurkezten dugu liburua 2 urteko ikerketa lanaren emaitza da. Ikerketa zaila, gerra zibilari buruz dagoen dokumentazioa eskasa dela eta zehazki lan hori esker Azpeitiko komandantzia eta Eusko Gudarostaren historia ezagutuko dugu. Gure lan guztietan bezala pertsonetan zentratu gara. Liburu honetan gerrako fronteko gertaera kontatzen ditugu, baina hala ere garrantzitsuena da 1936ko abuztuaren hasieran
Azpeitira Bolondrez demokrazia eta malurra defendatzen etorri ziren gaztea, ezagutza. Hauen izena bizenak, jatorria, hartu zuten erabakiaren ondorioak eta bar. Azpimarratu behar da, Azpeitian antolatu ziren miliziak indar abertzale guztien akordioa emaitza zela. Eusko herrialde guztietatik iritsitako 100 gazte elkartu ziren Azpeitean, voluntario abertzale guzti hauek baliabide gutxiarekin eta heziketa militar gabe tropa golpista hilabete luze batez geldiarazi zituzten Oriako baiaran. Eta, Manuel Irujoren hitzetan, Azpeitiko komandantziak bete zuen bere misioa. Hilabetez eutzi zien indar inbaditzailei. Euskal miliziek kopuragatik, zapalduak eta etzaiaren nagusitasun tekniko eta potentziala zela medio Bizkaiara egin zuten atzera eta kuartel nagusia lehenengo Saturraranen eta gero Lekeition jarri zituzten. 1936ko urriaren 7an, lehendakari izendatu ondoren, Jose Antonio Agirre Gernikako kuartelean zeuden gudari voluntarioak ikuskatzera joan zen. Han aurkitu zituen Kandido Sasetaren agindupean zeuden gazteetako, asko Azpeitiko komandantzia zetozen. Haiek izan ziren, hain justu, astebete gutxira osatuko zen Eusko Gudarostaren zutabe eta oinarri nagusienak. Baina, zeinu ziren Azpeitian egon ziren gazte voluntario hauek, hori da guretza importantena. Azpeitia komandantziako nominan aipatzen diren 1277 voluntariotik 517 gerrako frontean hil ziren. 173 gerra kontseilu epaitu zituzten. 75 voluntario konzentrazio esparru eta langile batalloin sartu zituzten. 453 Azpeitiko komandantzia erori ondoren, Eusko Gudarostaren batalloren batean sartu ziren. Dozenaka erbesteratu egin ziren. Guztiz, 1277 gudaritik 571 identifikatu ditugu. ANV-ko kidei dagokionez, 259 pertsonen fitxa individuala bildu ditugu. Haietatik 239 jarraitu zuten borrokan Azpeitiko komandantzia erori ondoren, 25 gerrako frontean hil ziren eta 53 gerra kontseiluan epaitu zituzten. Hauek dira liburu honetan aurkitu ahal dituzuen datu batzuk. Datu guzti hauek lortzeko hainbat artxibotan, militarra, probintziala, lokalak eta bar, egon gara ikertzen azken 2 urtetan. Artxiboko informazioaz gain hainbat elkarrizketa egin ditugu, dauden publikazio guztiak aztertu ditugu eta izen guztiak kontrazatu ditugu. Hori guztia liburu honetan jaso dugu. Eskerrik asko. Eta orain Igor Elortza bertsolariaren txanda. Eta iluntzeko bakian norbaitiek darrai kantari, dana esan biharriako maitedan askatasunari. Dana esan biharriako maitedan askatasunari. Aikite gudari nuen Kirikino batalloian, ez zuen aintzari jaso bizi izan zen sasoian. Ama manuen gudari baserritik irten gabe, ari ere zor diogu aintza bizirik bagaude. Bertsolariek gudari jardun zuten herriz herri, ahoz aho eman zuten gure poz eta minen berri.
Euskalduna gudari zen, gudaria republikano. Horrek egin gaitu gorri, anarkista, miliziano. Fasistak ere bagara, mundutar guztiak baizen. Frankori lagundu zion Euskaldunik ere bazen. Anai arteko gerra zen dio zurikeri hotxak. Kontua da, zeren alde jo zuen tiro bakoitzak. Etxea ustu aurrak kendu, eta egin esklabu lana. Gerra galtzea da erru bat, barkamenik ez daukana. Gerratik diktadorea, trantziziotik erregea, gaur ere eskubideen gainetik dago legea. Gure odolean doa jazarpenaren ondarra, batzuen otzantasuna eta besteen oldarra. Mundua indarkeriak zelan gobernatzen duen, sinetxarazi ziguten eta sinetxi genuen. Armak eskutan ez gara behin ere izan onenak, agian ezkarelako asmatu genituenak. Gerra egiteko etxai gehiegi izan ditugu, bakea lau lagunekin egin behar izango dugu. Ez daukagu inongo lotxarik berriro gerra galtzeko, baina ez guri eskatu arimak entregatzeko. Gaur ere gerran baikaude izan egia hori da. Yemengo bombak Bilboko portuan kargatzen dira. Bakean libre nahi du, nola gure lehengo zaharra. Gu herri hau eta munduko herriak eta herritarrak. Bere aldez emateko gerturik daukagu odola, badakigu zeren alde, asmatuko dugu nola. Eta iluntzeko bakian, norbaitek darrai kantari, dana esan biharriako maitean askatasunari. Dana esan biharriako maitean askatasunari. Eskerrik asko. Ditugu hemen, berriak ere saiakera berezi bat egiten duelako oroimena zaintzeko, zabaltzeko, eta horren erakusle da adibidez oroiteria webgunea, 36ko gerrako euskarazko ikusentzunezko idatzi, artikulu, argazki eta abarrak bildu dituen webgunea, eta liburu honen kasuan ere, banaketarekin ere, laguntza bat emango dute edo elkarlanean arituko dira Aranzadi udala eta berria. Eta hori apur bat hobeto azaltzeko Martxelo Otamendi daukagu hemen. Bueno, eguerdion, eskerrik asko Azpeitiko udalari eta Arantzaderik gaurko ekitaldin parte hartzeko aukera emateatik, baina hori marina garrantzitsua da eskuartean daukagun liburu ez. Esan duen bezala, azkeneko urte honetan lan mardulain dugu berrian 36-39ko gerra zibilaren berri emateko oroiteria izeneko webgune sendo bat argitaratu dugu. Amagoia Iban gure kazetaria 6 hiletetan eki genuen lan hori tajutzen. Webgunean dago nahi duenentzako oroiteria eunkaria.es/oroiteria helbidean. Seguro aski itxusia danik izatea, baina gure herrian gerra horri buruz zein den lanik bateratuena, mardulena, gaurko teknologiak erabilita, datu askorekin, infografiak eta estadistika askorekin. Eta bi tortatzen zeituta, oso ondo eta oso egoki etorri zitzaigun, Azpeitiko udalak eta
Arantzadik elkarrekin induten lan hori, gaur hemen aurkezen den lan bikain hori. Eta soskertu gaude aukera ematen digutelako, bai Azpeitiko Udala eta bai Arantzadik, liburu hori banatzeko uztailaren 8 eta 9. Guretzat garrantzitsua da azkeneko urte hauetan martxan jarri dugun Berria Lagun kontzeptua. Berria Lagunek ematen diguzuen diruarekin posible da horrelako lan mardulak egitea, bai oroiteria eta bai bestelako lan batzuk. Eta bestek ez, eskerrik asko, eta izan dezala bai liburu horrek bidai luzea eta bide luze bat, eta atzetik etorri litezken ikerketak ere bai, ikertu gabeko seguro esparru handi badago oraindik. Eta, Arantzadi bezalako elkarte baten eskutik eta erakunde publikoen eskutik etorri litezken laguntza eta bultzadakin, segurazki horren lagunduko digu gara ilunaiek argitzen. Eskerrik asko eta zorionak. Eta orain musikaren txanda izango dugu, Eñau Teleorrieta daukagu gurekin, beraz aurrera. Lehendaz biziko kantu honekin irudikatu nahi dut gerra, Gernikan deitzen da kantua, Joseba Zernendiaren hitzak dira, eta izen abizenek osatzen dute kantua. Hau morgeko lista da, Gernika bombardatu ontxe bete dia 80 urte, aurten. Bombardatu eta jarraian hasi ziren hilotzak zenbatu eta identifikatu nahian, eta hasieran gorpuzatiak hain erreta zeuden nahaztu egiten zela animali zatiekin, eta bigarren eta hirugarren rekuento bat egin behar izan zen bereizketa hori egiteko. Lehenengo rekuento hortako benetako morgeko lista horren zati batean oinarritzen da hurrengo kantua, hau da Gernikan. Josefina Sorozabal, Aurelio Legarreta, Katxalin Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amabi urte, Francisco Araluzea, Neskato erre bat, Gernikan, Gernikan. Aurelia Candes López, Clara Saldunbide, gorputz zatiak, Hermana Basabe Oroma, Etxea Telesforo, Eliero Barrutia, Maria Santa, Bilba Uriona, Beizati bat, Candida Miaz, Agure baten, Catalina Barrena, Agapita Iturralde, Zuloaga eta Maria Iturralde, Zuloaga, Gernikan, asto behi gorputzati
asko. Garai hartan, aurreko islariek ere aipatu dute, jende askok egin behar izan zuela alde, eta pixkat hori irudikatu nahi dut, garai hartako iesaldi horiek. Kasu honetan aukeratu dut olerkari katalan baten olerki bat, Joan Oliverena, bera gerra zibilean Kataluniatik, Ballez bere bailara hartatik, iesi joan zen, Pirineoak zeharkatuta, Frantzia aldera, eta berak ibilbide hori kontatzen du, nola alde egin behar izan zuen, ibilbide hori kantontan isladatzen da, eta deskribatzen du erbestetik oso herri txikia, oso txikia, hain txikia esen, amets bakarrean osorik amestu ziteken, hau da deserriko kontradantza. Ilargi beteko gau baten Isili gindoazen mendizerran barrena lagun nuela maitea ilargia betea bazen beteago zen gure pena ilargi beteko gau batez mendizerran barrena barkatu dezatela gerra, dena odoltzen duen gerra, mugase arkatu baino lehen, ilargi beteko gau baten, makurtu nintzen lurra bera, atxekabez musukatzera, barkatu nazala, gerra. Sorterrian utzi nuen, bizi erdia lokartuan, beste erdia hartu nuen, ez jausteko abaildua, orain Frantziako lurretan, biharragian urrunago, ni ez naiz herri minez hilko, herri minez bizi, iraun baino, enez horlekuko lurretan, hiru muinok mendizerra, talau pinuk baso itxi bat, bost lur zailur gehiagizkoa, oien herriko lurretan, o Ballez, enez horlekua. Itxaropen bat birrindua, oroimina infinitua, tarri bat hain txikia ezen, amets bakarrean sartzen den, ilargi beteko gau batez. Itxaropen bat birrindua, oroimina infinitua, tarri bat hain txikia ezen, amets bakarrean sartzen den, ilargi beteko gau baten.
Eskerrik asko. Askok alde egin behar izan zuen, eta beste asko sartu zituzten preso. Eta segurazki ez zuten imaginatu ere ingo beraien amets gaiztoenetan ere, beraien hilobek eta birbilobek ere ezagutuko zutela, errealitate hori. Ea urrengo belanaldiek ez duten ezagutzen. Hau ere, Joseba Zerrendiaren hitzak dira, eta hemen gaude, deitzen da, kantua. Agian hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin esna kantu bat abestu genion zehazka utxari ta goiz batez el puertoko kartzelan esnatu ginen maite genituen gauzen gatik erori ginen preso baina gure maitasuna oraindik ez dago preso Zori gaitzez haunitz ekibokatu ekarri gintuzten eserriko azken ipurdiontan bizi edo hiltzera eta bizi estularria mirariz gain bizi gara eta bizitza ez da guretzat egundo izango lehen zen bezalakoa arrezkero gauzen gati erori ginen preso baina gure maitasuna oraindik ez dago preso maite genituen gauzen gati erori ginen preso baina gure maitasuna dago preso ez dago preso Eskerrik asko. Bueno, eta azkena aipatu ditugu ihes egin behar izan zutenak, aipatu ditugu preso sartu zituztenak eta azkena oroitu nahi ditut, hil zituztenak, saseta bezala, hainbat eta hainbat fusilatuta, Gernika aipatu dut hasieran, eta Gernikan bazen Euskal Gudarosteko komandantea eta poeta ere bazan Lauaxeta, gelditua zegoenan kazetari batekin,
munduan zabaltzeko benetanan gertatutakoa. Badakizue hasiera batean saiatu zirela, gorriek eman ziotela zu Gernikaria esaten, eta nolabait ere mundura egia zabaltzeko gelditua zegoen. Zoritxarrez atxilotu zuten Lauaxeta, eta Gasteizen fusilatu zuten handik hilabete batzutara. Honekin agurtzen naiz, nire omenaldia, eskerrona Azpeitiko udalari, nire omenaldia baita ere Gudarosteko jende guztiari, eta bereziki Saseta eta bere zenidei eskaini nahi diet kantu hau. Handa mendigo ixaliarena, Lauaxetaren hitzak, eta eskerrik asko eta hurrengora arte. Ikurrin eder azken asatxutasian amargazteren lerdena makila luzez bidian mendibitxidor berdiok harin ordu askantari dana emon bihar jako maikedan askatasunari dana emon bihar jako maikedan askatasunari Isilitago arratxa Euskadiko lur gainean Amargazteren lerdena makila luzez bidian Gazte diorren didarra baidala didar solija Aberri baten saminez, urdurita bilerrija Askatasun goxalderutz Sugarra dia basuak Sugarra basuak eta ziarra argija itxasuak Orduan oste aldrea, aberri minez kantari, kantari dana emon bihar jako matxe dana askatasunari Gazte horrei goruntz duaz Abestita ikurrinez Lainuan baino tirotxa Bedartza eta gerro dolez Ikaraztua susuak Mendixia dago isilean Amargazteren lerdena Bizitza barik lurrean Eta juntziko pakian Norbaitek darrai kantari Kantari dana Emon bihar jako Matxe dana askatasunari Danam, danadam, danam, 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 danam Emon bihar jako Matxe dan askatasunari Askatasunari
Eta orain, Azpeitiko alkate Neko Etxeberriaren txanda. Horre. Eguardion danoi, eskerrik asko etortzatik, Aldundiko kideak, Maribel, herri ordezkariak orokorrean, eta herritarrak batez herritar danoi, eskerrik asko etortzatik, nik uste eta hori dela, herritarran kontua dela. Eta eskerrak ematen hastean nahiko nuke horregatik, eta esaten ohore badala, eta benetan emozionantea dela hemen egotea. Gaurkoa egun tristea izan beharko luke. Galtzaileetaz ari garata. Miseriaz eta derrotaz. Derrota bortitzenaz. Ondorio gogorrenaz eta urte luzetako gezur eta anulazioaz. Tristeak dira hemen gertatutakoak. Ez dago gerra baino gauza tristeagorik. Eta ondorioak benetan dira latzak. Txarrenak sufritu zituzten hemen 1926ko udan bildu zirenak. Gehienak hil egin ziren. Zauri sendaezinak, kartzelaratuak izan ziren, torturatuak, dispersatuak eta dena galdu zuten. Eta hortaz gain, betirako isiltzen saiatu ziren. Inoiz existitu ez balira bezala. Desagertuak, ezabatuak izan ziren errelato ofizialetatik. Adibide latzena Kandido Saseta berarena da. Orain urte gutxi arezen aurkitu zuten bere gorputza. Asko sufritu zuten hemen gerturatu ziren emakume eta gizonezkoak. Benetan tristea. Eta tristea da baita berandu gatozela. Gutxienez, orain 40 urte egon behar ginen hemen. Eta horregatik, norbaiti zor badiogu, norbait eskertu behar badugu, urte luze hauetan memoriaren alde lan egin duten guztiei eskerrak ematea dagokigu. Herri guztietako oroimenaren aldeko taldeei. Hoiek benetan merezi dituzte txaloak. Beraiek eutsi diote urte luzez oroimenaren memoriari. Beraiek gabe ezinezkoa litzateke. Arantzaiko gure lagunei, Juancho, Carlos, Paco, Iñaki, Javi, zue gabe ezinezkoa litzateke. Eskerrik asko urte luze hauetan gure herriaren duintasuna gordetzeagatik. Betirako gaude eskartuak. Egun tristea beharko luke hortaz, baina beti iruditu zait, oroitzen dugun bitartean gugan bizi direla oroituak. Eta uste dut, gaurko ekitaldiarekin, hemen bildu ziren gizon eta emakume horiei bizia ematen ari garela. Isilduak izan zirenen historia ezagutzen dugunean, beharrezko liburu honetan izen abizen bakoitza irakurtzen dugunean, gugan argiak pizten dira. Eta existitzen ez zirenak argira datoz, eta guregan geratzako datoz. Horregatik da gaurkoa pozik eta alai egoteko eguna. Hemen, herritarrez hitz egiten ari bai gara. Jende normala bildu zen hemen. Gu bezalako pertsona normal eta xumeez hitz egiten ari gara. Eguneroko ametsak dituztenak, familia, kezkak, lagunak, lana, aurrera egiteko asmoak, eta une batean, normaltasuna utzi behar izan zuten derrigortuta. Imagina aldezakezue langile baserritar, mediku, abokatu, horiek hemen Loiolan daldarraz, bildurraiz eta lorik egin gabe. Hori da niretzat eta nire ustetan azpimargarriarena. Une batean jende xea dena utzi eta pauso bat ematea. Ez gara arrisko eroiez hitz egiten ari. Soilik, bigarren mailako herritar ez izatea erabaki zutenaz ari gara. Fasismoaren menpean ez geratzea erabaki zutenaz. Eta herritar xumeak aurre egitea erabaki zutenekoa.
badakite ezinezkoa dela irabaztea, bazekiten ezinezkoa zela. Eta beren biziak markatu zituen erabakia hartu zuten. Gazte hauen historia, gure historia da. Eta herriak ez dira inoiz soilik harriekin egiten. Gurea ez da herri bat. Hau herritarren herri bat da. Ezurrez azal, haragi eta odol gorria duten herritarren herria. Baina behar denean aurrera egitea erabakitzen duten herritarrena. Eta horregatik, herritar arruntek simbolo bilakitzen direnean egiten dira herriak. Herriak ez dira soilik harriak eta hormigoiekin eraikitzen. Herriak simboloekin eraikitzen dituzte. Herriak eta ikurrak jende arteak egiten ditu. Eta nolatan bilakatu ziren simbolo. Arrazoi bakarra da gazte hauek aukera izan da ere ezer ez egiteko, beren etxeetan geratzeko aukera izan da ere aurrera egitea, erabaki bat hartzea erabaki zutelan. Azken finean, guregatik, gure askatasunagatik, herritarren askatasunagatik, demokraziagatik eta justizia sozialagatik erabaki zuten pausu bat ematea. Gehiago esango nuke, beraien balorez gain, simbolak dira dena eman zutelako maite zituzten gauzengatik. Dena, beren bizitza, fasismoari aurre egin zioten armak eskuan hartuta. Eta ondorioa larriak izan ziren. Armak tarteko daudenean badakigu injustizia dago leku guztietan. Ez dago besterik. Hortaz kontziente gara. Baina erresistentziak ere badu bere duintasuna. Beste herrialdeetan badu balioa, eta gurean ere badu. Inork ez aldu Frantziako herrietako kanposantu bat bisitatu. Ikusi dezazue erresistentzi armatuak nolako tratamentua jasotzen duen. Beraiek ere simboloak zirela argi zuten. El propio Cándido Saseta se lo dijo al lehendakari Aguirre. A nosotros nos corresponde ahora demostrar nuestra determinación de ser libres. Si salimos derrotados, la próxima generación levantará en alto nuestra ikurriña y continuará la batalla que nosotros iniciamos. Fasistek ere bazekiten, hemengo neska mutilek simboloak zirela, herriaren simboloak, eta horregatik isiltzen saiatu ziren, baina jada ezin dute. Egin daiteken gogorrena, isiltasunarekin historiagatik eta guregandik desagertzen saiatu ziren, baina ezin izan zuten hori ere lortu. Euskal Etxe eta Sukaldetako suak ilunpe latzenetan beti izan dira, beti daude bizirik. Ilunpe absolutuan ere argi txiki batek norabidea erakusten digu. Eta horregatik batzuetan galtzea irabaztea baino duinagoa da. Simbolo hauek herri egiten gaituzte. Aurrera egiteko eredua ematen digute eta pazientziarekin beraiek amestu zuten mundua ekarri behar dugu. Beraiek erakutsitako inteligentziaz eta determinazioaz lortuko dugu, denak elkar hartuta. Atzean eta iraganean ezin dugu gelditu, orain etorkizuna irabaztea dagokigu. Arduraz eta ezurrazal, haragi eta odolez egindako herri bat garela inoiz ahaztu gabe, egin dezagun aurrera. Beti aurrera egin behar baita ondarrabaitarrak esaten zuen bezala. Orain, gertatutakoa ezagutzen dugunez, grabatu ditzagun beraien izenak gure baitan, gure gorputzean, gure oroimenean. Iritsi dadila etxe guztietara beraien historia liburu honen bidez. Eta beraien arrazoiak eta ideiak desagerrarazten saiatu zirenak, beraien hiltzaileak gure oroimenak deskantzurik gabe jarrai diezala. Ez dezagun inoiz ahaztu, inoiz. Que los asesinos de sus razones y de sus vidas nunca tengan reposo, que siempre les persigan nuestras memorias. Eman dizkiegun eskerrak, beraiek izen zirelako bait gara, eta soilik gauzak ondo egiten baitugu izango direlako. Mila esker. Beno, bukatzen hasiko gara,
Gure asmoa zen hemen kanpoan egitea ekitaldia, eguraldiak ez digu utzi, baina lehen ondo esan dugun bezala, batetik liburua aurkeztea genuen helburu, baina bestetik sasetari omenaldia egitea ere, bai, izan ere 80 urte bete dira, otsailean bete ziren bera hil zutenetik. Beraz, hor kanpoan oroigarri bat dugu, izan ere euskaldun guztiok badugu zor bat sasetari, eta lehen ongi esan duzu ezuek, eta errepikatzea uste dut merezi duela, baserri bertsolariak horrela esan zigun. Munduko abenda guziak euren gizon ospetsuen oroimena gordetzen dute, giza irudi edo estatua bikainak zutitu ere bai. Guda madarikatu ankerrau amaituko danean, pasiotar maltzurrak usatuta aberriko lur horroen jabe egingo geranean, Loiolako esparrutan, saseta hundiaren giza irudia ez letorke gaizki. Beharrezko deritzaigu. Gerora, urteak eta urteak igaroko diranean, berarekin ibiltzeko zoria izan genduan gudariok, lurrean gelditu diran ondorengoai, argiro abestuko diegu nor izan zan, eta bere gogoak euskeldunen artean beti bizirik iraungo du. Eta hitz hauei men eginez, oroigarri bat ipini dugu sasetaren omenez, hor kanpoan, eta horixe. Sí,